kaixo Igor Arzuaga naiz, badakizue, edo, bueno, baldin eta ez badakizue, orain aurkeztu naiz. Gauza da, atera dudala CD berri bat, eta oraingoan izaten da Ari Laukote batentzako konposatua. Izenburu da Ider Laukotea, eta, bueno, nik abesten dut, espero dut hori problemaz izatea, eta nire letrak dira ere. Konposizioa egin dut paperaren gainean, beti idazten, azkenengo notar arte, eta orain hemen duzue. Bueno, esan dut mila bider maite zaituztela pila bat, eta horregatik gonbidatzen zaituzte nire katxito bat zuen etxean eukitzera, ezta? Eskuragarri duzue dizka Zuhaitza liburu dendan, eta ohiko plataformetan. Eta nahi baduzue jaso, kontaktuan jarri nirekin, eta bidaliko dizuet agian beta saber margotutako zeo zerrekin. Eskerrik asko eta laster arte.